Hegoafrika irudietan, apartheid garaitik etzen horrelakorik ikusten. 30 mehatzari hil ditu poliziak. Mehatzariak greba egiten ari ziren. Nafarroan azken orduetan bi sute piztu dira, Soraurrenen hasitakoa kontrolpean daukate. Atzo hasitakoak 10 hektarea baino gehiago erre ditu, gaua zaila izan da Foru Erkidegoko suhiltzaileek lana handia izan dute sua kontrolatzen. Bigarren sutea Irurtzunetik Donostiara bidean Biaizpe inguruan piztu da, Itxaso Muñoz, zein da azken orduko egoera? Berri onak ditugu, Biaizpetako sutea ere kontrolpean daukate ordu eta aldera piztu da sutea Irurtzungo Biaizpetan. Eta hemendik Soraurenetik gaizkin bat eta suhiltzaile talde bat ere bidali dituzte egoera zein den ikusteko. Eta hemen ere Soraureneren ere egoerak ere hobera egin du, sutea itzali egin da, baina oraindik ere ura botatzen jarraitzen dute, temperatura oso altua baita. Beste beroaldi bat daukagu gain gainean, aurtengo udako 3. Da, Ainhoa Furundarena, barrualdean termometroak 40 gradutik hurbil geratuko dira. Oso hurbil, bai, 29 gradu dauzkagu une honetan, Zurnotzan eta Alegian 28 gradu, Laudion hori barnealdean, baina kostaldean 28 gradu Zarautzen. Orain une honetan itsasaizea jotzen ari da eta temperaturak pixkanaka jaisten ari dira. Barne sailak alerta laranja astelena arte luzatzea erabaki du, ondorioz oberen asteburua pasatzeko uretan igarotzea. Arratsaldeon, ongietorri, arratsaldean aztertuko dute Uribe Etxebarria presori 3. Gradua ezarri ala ez. Epaileak eskatuta espetxeko osasun batzordaren txostenean oinarrituta erabaki behar du espetxe idazkaritza nagusiak. Arratsaldeko 5:30 espero da erabaki hori. Azken hitza baina Espainiako Auzitegi Nazionalak izango du. Bilboko udalak erabakita alkateak, zinegotziek eta izendapen askeko goi kargudunek 107 gutxiago kobratuko dute. Ezohiko bileran, aho batez adostu dute neurriak, 71 laguni eragingo die. Beste izen propio bat, Julian Assange eguneko lerroburuetan. Ekuadorrek hartutako erabakiak eraskotako erreakzioak ekarri ditu. Momentuz, Erresuma Batuko gobernuak ez dio herrialdetik irteteko baimenik eman. Moskuko auzitegiak errudun jo ditu Pussy Riot Punk talde feministako kideak, gorroto erlijiosoa eragiteagatik dio epaileak. Mallorcan, 20 urteko gazte austriar bat hil da Palmako hotel bateko 5. Solairutik erorita. Eta beste gazte bat, larri zauritu da Magaluf herriko beste hotel bateko 3. Pisutik erorita. Antza, hoteleko balkoitik igeritokira salto egiten saiatu dira. 1.500 euroko isuna gutxienez, prostituten zerbitzuak erabiltzagatik. Bartzelonako udalak prostituzioaren aurka bezeroei isunak jartzen hasi da gaur. Kalean sexua izaten harrapatuz gero, 3.000 eurorainoko isuna jaso dezakete. Donostiako aste nagusiaren azken txanpan, prezioei begiratuko diegu gaur. Krisiaren eragina sentitu aldute Donostiako ostalariek, eta zenbat diru behar da batez beste, Donostian behar bezalako jai eguna ospatzeko. Donostian festak amaitzear eta Bilbon marijariaren bisita iristeko zain dira. Itzordua bihar arratsaldeko 7 daukate bilbotarrek. Bero Sargorian, Mariatzako txosnetan, azken ukituak ematen harrapatu ditugu. Iruñean jairik ez, baina hiriak badu martxan jartzeko motivaziorik. Bihar bertan eta estreinakoz Espainiako itzuliaren hasiera jasoko du. Txirrindulari guztiak bertan dira eta apurka-apurka zaleak ere hurbiltzen hasi dira Nafarroako hiriburura. Kiroletan Javi Martinezen fitxaketak buruhausteak sortzen jarraitzen du. Dirua zeinek eramango duen, zergak nola eta zeinek ordaindu behar dituen eta beste kontu batzuk argitu gabe daude. Baldintzok bete arte jokalariak zurigorri jantzita jarraituko du Marcelo Bielsaren aginduetara.
txerrendularitzan, egun bat baino ez da falta Espainiako itzulea hasteko, lasterketako aurkezpen ofiziala gaur egitekoak dira, maila paregabea izango du aurtengo itzuliak, txerrendulariak azken ukituak ematen ari dira. Abuztuak 17 ditu eguneko albisteak dira. Hasta daitezen.